Arratsaldeon eta ongi etorriak nazioarteko jardunaldi hauetara. Jarraian hasiko den mahai inguruarekin bukatutzat emango dugu Aiete 10 urte ikaspenak eta erronkak nazioarteko jardunaldien bigarren egunari. Pozik gaude, jardunaldi hauek erakusten duten zentraltasunagaitik eta aniztasunagaitik. Bizikidetza demokratikoaren eraikuntzaren alde diharduten sensibilitate politiko guztiak presente egon zitezen horren alde aritu gera lanean, eta atzo Aieten erakutsi zen aniztasuna eta bihar Baionan ikusiko dena, oso gutxitan gertatzen dela esan genezake, are gutxiago eztabaida politikoa bereziki korapilatua dagoenean. Hay días en los que nos levantamos y al leer... Egun batzuetan badirudi duela 10 urte baino okerrago gaudela, baina esan behar dugu errealitatea buru gogorra dela, eta hori ez dela horrela. Bi egun hauetan aurrera egin dugun guztia aztertu dugu, eta zeregin horretan alde guztiok gure ekarpena egin dugu prozesu inklusibo batean gaur egun multilaterala dena. Beraz, erakundek eta alderdi politikoek, nazioarteko komunitateak eta gizarte zibilak batera egin dugu aurrera. Hainbat irakaspen atera ditugu bi egun aurretatik, baina 4 azpimarratu nahi genituzke. Lehenengoa bakea eraikitzeko prozesu konplexua da. Pazientzia handia eskatzen duena eta etengabe elikatu behar dena. Kolonbiako presidente ohia izan zen Juan Manuel Santosek adierazi zuen zailagoa dela bakea egitea gerra baino. Gaur gure herrian esaldi horrek zentzua duela dirudi oraindik. Bigarren puntua prozesu honen une erabakigarri batean gaude. Azken urteetan egindako aurrerapenek urrengo erronkak definitzera behartzen gaituzte. Horietako bat kontakizunaren batalla deritzena da. Adierazpen ikaragarria, baina mundu guztiak ulertzen duena. Premiazko da kontakizunaren batailaren eztabaida esparrua aldatzea, konfrontazioaren egungo espaziotik eraikuntza espaziora eramanez. Eztabaida poliedrikoa izango da edo ez da izango. Eta beraz, esaten dugun bezala konfrontazioaren egungo espaziotik eraikuntza espaziora eraman behar dugu, mikrofonotik kanpo. Helburu zaila da, baina datozen hilabeteetan foro sozialean lan egingo duguna tematu egin beharko dugu horretan. Hirugarrena, ez errepikatzeko bermeak oraindik ez daude behar bezala finkatuta. Belaunaldi berriei giza eskubideen kultura bat helarazi behar diegu, non gatazkak beti egongo direnak modu erabakigarrian konponduko diren eta horrela besterik ez. Eta giza eskubideen kultura bat non gatazkak beti existituko direnak, elkarrizketa eta eztabaida demokratikoaren bidez konponduko diren. Laugarrenez, harro sentitu behar dugu urte hauetan lortutako aurrerapenengatik. Gizarte bezala lortu dugun aurrerapenengatik prozesu berezi bat eraikitzen ari gara eta jadanik erreferentzia dena, Aieten ikusi dugun bezala eta kursalen bezala, eta aztergai dena adituak diren pertsonen artean. Honako 3 eremu hauetan. Biktima guztiek egia, justizia eta erreparazioa jasotzeko duten eskubidea. Baita ere, diskriminatuak sentitzen diren biktimak entzutekoa eta haiekin empatizatzekoa. Presoak egun oraindik pairatzen duten salbuespen egoera gainditzea. Eta iheslari eta deportatutako pertsonen auzia agendan barneratzea. Memoria kritikoa eta inklusiboa bultzatzea. Jaso daitezela kontakizun guztiak memoria honetan eta ez dezala inor atzean utzi. Orain, entzongo dugun mahai inguruak Aieteko adierazpenaren 4. puntua sakontzeko aukera izango du. Ordezkari politikoen arteko elkarrizketa, gatazka demokratikoki konpontzeko tresna gisa, hori zan Aieteko itunaren 4. puntua eta horretaz arituko dira. Moderatzaile lanetan, Stephen Gentzis izango dugu, bera Eskoziako
St. Andrews Unibertsitateko nazioarteko harremanetarako eskolako irakaslea da egun, Alex Salmon eta Nicola Sturgeon Eskoziako lehen ministro nazionalisten aholkularia izan da, eta liburu bat argitaratu berri du, Nation to Nation, Scotland's Place in the World. Beraien txanda da orain, eta animatzen zaituzte toltzara igotzea. Good evening. Thank you. Arratza, Leon. Eskerrik asko zoragarria da zu hor pantailan ikustea. Stephen Gathins dut izena, eta uzten baldin badu dazue, saiatuko naiz, hemen, maskara kenduko dut, musukoa kenduko dut mikrofonotik, ze hori gertatzen da pandemia honekin. Zoragarria da hemen egotea zuekin guztiekin, eskerrik asko aurkezpenagatik, eta esan behar dut bai, Stephen Gathins naiz, irakaslea naiz, St. Andrewseko Unibertsitateko nazioarteko harremanen eskolan, parlamentari britainiarra izan nintzen, Eskoziako alderdi nazionalistaren ordezkaria SNDP, eta kanpo arazoetako ministerioa izan zen nire arduna, Europako gaiak eta zerikusi handia izan nuen kontu horrekin guztiarekin, Brexitaren erreferendumarekin, eta argi uzteko, ni zer naizen eta zer uste dudan, nik Eskoziaren independentzian sinesten dut, privilegio bada beraz niretzat hemen egotea, baina baita ere esan beharra dut, ez dudala iritzirik nire hemengo kolegekin edo kideekin zerikusia duten auziekin nire ez dagokit beraz hori buruzko iritziak ematea. Baina argi daukat, eraldaketa demokratikoa eta konpromiso demokratikoak lehen lekuan egon behar duela. Hasi aurretik, mai inguruarekin hasi aurretik, pentsa dezagun zen momentu berezi bizitzen ari garen gaur egun. Southseko parlamentaria Ingalaterran eirail egin zuten ebakuntza kirurgiko batera zijoanean kontserbadorea zen eta oposizioan zegoen ni parlamentuan egoenean, baina oso gizon atsegina zen, adeitsua eta oso konprometituta zegoen demokraziarekin, eta goratzen naiz, parlamentari gisa sartu nintzenean, eta saiatu nintzenean nire lana kontziliatzen, nire eginkizun politiko berria kontziliatzen, bateratzen nire familia bizitzarekin, oso atsegina izan zela nire ganako, eta haren heriotza etzen galera bat soilik izan bere familiarentzat alderdi kontserbadorarentzat, baizik eta ikaragarria izan zen demokraziarentzat, eta gogoratu nahi dut, eraldaketa demokratikoan, prozesu demokratiko bat oso gauza hauskorra dela. Utzi didazue, edo barkai didazue mesedez, gogo eta egiteagatik oroitzapen tragiko honengatik. Orain bai, aurkeztuko ditut mai inguru honetako kideak. Lehenik eta behin, entzungo dugu aurkezpena beharrez duen pertsona bat, Juan Jose Ibarretxe. Juan Jose Ibarretxe lehendakaria izan zen 1989 eta 2009 artean. Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakaria izan zen. Gaur egun Washingtoneko Kolonbiako EHUko unibertsitateekin lan egiten du, kolaboratzen du, eta bera da Agirre lehendakaria zenterreko presidentea, Kim Torra ere entzungo dugu, Kataluniako
Generalitateko presidente oia, eta Omnio Kulturaleko ere presidentea, eta pozik nago, gainera hemen beste bikide ditugulako, mugimendu zibiletako bikide ditugulako, Amalur Alvarez batetik. Amalur Alvarez gure esku dagoren kide da, eta prestatzen ari da gaur egun doktorago bat, barkatu, doktorea zara, barkatu, Amalur, gaizki dut orduan informazioa, doktorea da. Doktorego bat egin du zientzia juridiko eta politiko arloan oinarrituta, erabakitzeko eskubide, 21. mendeko eskubide baten genesia du izena bere tesiak, eta ondoan Jordi Cuixart dut, Omnion Kulturalekoa ekintzailea, enpresaburua, 4 urte eman zituen espetxean. Eta, eskatuko die, gure 4 izlariei egin dizetela 10 minutuko aurkezpena gaiaren inguruan. Eta gero pasatuko gara galderen txandara, planteatu daitezkenak idatziz, esan didatenez, helaraziko zaizkigu zuen galderak, eta 10 minutuko aurkezpen bat egin ondoren zuetako bakoitzaren aldetik, panelaren aldetik, planteatuko ditugun galdera guztiak arratsaldeko 8 arte denbora asko ematen du, bai, baina ikusiko duzue nola, ez den horrela, gai asko ditugu oso interesgarriak eta hauek bezalako adituekin oso azkar pasatuko zaigu. Hasiko naiz Ibarretxe lehendakariarekin. Zer pentsatzen du eraldaketa gatazken eraldaketa demokratikoaz? Kierkegaard zune teoria ez da. Eak esaten zuen, bizitza, bizi ahal izateko, aurrenuntz, behatu behar duela, baina ulertzeko atzerontz, behatu behar duela. Se me hace difícil... Eta zaila egiten zait aurrera begiratzea eta aholkuak ematea. Zeren eta sekula ez dut sinetxi, pertsona bako joaten direnean daudela eta bestela alderantziz gertatzen dela. Beraz gogo eta batzuk egingo ditut. Benetan eragiten didatenak garai ark lehendakaria izan itzanean, Euskal Herriaren erkidegoaren lehendakaria izan itzanean, eta hortik aurrera hasiko naiz esaldi batekin, Kofi Annanen esaldi batekin esaten denean, maitatu daiteke zarena eta gorrotatu gabe ez zaren hori. Nik benetan esango dut, errespetua diot Espainiako herriari, errespetatzen ditut Espainiar ikurrak, simboloak, estimatu egiten ditut Espainiako jendeak, oso jende atsegina da, baina ni euskalduna naiz. Eta beraz, niri egia esan izugarri gustatzen zait ikusten dudanean nire adiskideak, Espainiako adiskideak poztu egiten direnean eta gorriarekin amets egiten dutenean, baina ere nik eskubide berbera dut amets egiteko egunen batean berdearekin, talde berdearekin inori kalterik egin gabe. Eta gainera gogoetan ausartuz, batzuetan hitz egiten denean gaur egungo munduaren arazoa nazionalismoak direla, ados nago ere bai horrekin, baina zero betatzen duten nazioak, hau da bere nazioa eraikitzeko beste nazioak ukatzen dituztenen perspektibari. Eta nik konstatazio bat egin du nire bizitzan, hau da, hainbeste urte pasatu ondoren, modu bakarra dagoela arazo politikoak konpontzeko, eta hori egin daiteke bakarrik demokratikoki. Printzipio hastapen demokratikoa aplikatuz, hau da, herriak asistitzen duen printzipio demokratiko hori, ez da negoziagarria, Katalan herria edo Eskoziako herria edo Euskal herriak edo Quebekekoak ez dezan izan bere etorkizuna erabakitzeko eskubidea. Baina bai dena posible da hitzartzea, ura egikaritzea, hau da, noiz eta zen modutan egin daiteken hori. Eta egia dena da, naiz eta desnaturalizatu den printzipio demokratikoaren kontzeptua, azken garai hauetan, badago beste alde batetik ziurtasun bat kontra ematen diena argumentu hori ere biltzen dutene. Hau da, bi kasuetan mendebaldeko munduak esan duenean hastapen printzipio demokratiko onartzen duela, Quebec edo Eskozia, harrigarria baldin bada ere, emaitza ezen izan sezioa, baizik eta indartu egintzela batasuna,
gehiengo horren batasuna, eta horrek frogatzen du argi eta garbi printzipio demokratikoak ez duela ikuspegi baten edo beste baten ikuspegia eskaintzen. Beste argudio bat ere esan genezake, jakina mundu globalizatu batean, ezta, non muge gero eta garrantzi gutxiago duten, eta zentzu gutxiago duen protagonismo propio bat izatea. Hau da, komenigarria den edo ez, hau da estatu bat sortzea, edo errepublika bat sortzea, ederki ba, hartzen dituzten erabakiak, edo zein errekartutakoak. Ze harri-harria da, fijatu zaitezte, bizitza osoan zehar ikusi dugu nola 45. urtean nazio batuek 51 kide zituzten, batzuk pentsa lezake mundu globalizatu batean, 80 urte pasa ondoren, jokalari gutxiago ongo zirela joko zelaian, baina azken estatistiken arabera, 2011koak, hau da, nortasun propioa duten herri alden kopurua 193 dira, gehi Vatikanoko hiria. Eta, norbaitek esan lezake, gu mugitzen garen esparruari jarraikiz, hau da, Europar Batasuna, esan genezake hori maila globalean gertatzen dela. Baina zer esan genezake integrazio prozesu bat gertatzen den toki batean, integrazio politiko, sozial eta ekonomiko bat. Ze zentzu du aldarrikatzea eskoziarrak edo katalanek edo euskaldunek guk posizio bat izatea, gure posizio propioa izatea, desagertzen ari direnean historiaren orban hoiek, hau da, mugak diren hoiek, hori ere ez da egia. Europak 20 jokalari zituen, gorriaren eta berderen adibidea jarraituz eta Blumera jarraituz, 20 jokalari zituen lehen mundu gerraren aurretik, 1914. 26 jokalari zituen Agako biltzarra egin zenean, non sartu ziren herriak eta atera ziren estatuak 1949, 26 jokalari zituen orduan joko zelaian, norbaitek esango du, hor hasi zen Europako integrazio prozesua. Beraz, 26 jokalari horietatik, gaur gutxiago izango ditugu? Ez da horrela. Gaur 50 ditugu. 50 jokalari daude joko zelaian. Eta ikusiko dugu etorkizunean, eta nik espero dut haien artean gainera egongo direla gure herriak besteak beste, Victor Hugo esaten zuen bezala Euskal Herriari buruz, eta nik erantzten dut ere Katalan herria, gezurra dirudi bizirik egotea hainbeste gauza gertatu ondoren. Hau da, krater bat bezala dira aintziraren azpian, hori gara gu. Krater bat aintziraren barruan eta lehertu egiten dena noizean behin. Eta beraz, demokratikoki lehertu egiten da. Eta ze irakaspen lortu dugu jokalariak handitze horretatik? Irakaspen bat mugimendu politiko batentzat, nik militatzen dudan horretan, mugimendu nazional, Euskal Mugimendu Nazionalean, nazioa, baina garrantzitsuagoa estatalitatera iristeko izan da demokraziaren kontzeptua. Ze demokraziaren kontzeptua harago doa, hau da, nazioa zilegitatzen duen hori, guk nazioaren inguruan zilegiztatu dezakegu 150-152, baina nire basinetxetan nago, erabakitzeko gaitasun horretan askoz ere gehiago bilgenezakela, Katalunian gertatzen den bezala. Nik beti gure esku dago, edo bilerak hasten dut, jendeari gauza galdetzen. Nork ez du erreferendum hitzartu bat, erreferendum hitzartu bat nahi dugu, baina konstituzionalismoa konpondu ez duen gauza bat da, nola hitzartzen duzun aurrean aulkia utxik badago. Eta bigarrena, hemen erreferendum bat egingo balitz, Eskozian egin bazen bezala, remain or leave terminotan ze, botatuko zenuke. Eta jendeak guztiak eskua altxatzen du, leave esaten du, alde egingo dugu. Eta orduan nik esaten dudana, berretu egin behar dugu gure eskuren filosofia, ze jende asko interesatzen zaigu egotea, printzipio demokratikoa onartuz, ez botatuko lukeena. Remain esango luke, gelditu egiten gara. Eta botoatzen bali bat dugu, gelditzen gara ondorio guztiekin. Hortik aurrera, zer egin genuen? Egin genuen egoki iruditu zitzaiguna.
Ni ez nago ahalko asko emateko inori, Jordi, ze gu ahalegindu ginen eta ez genuen lortu. Eta beraz, saiatzen dena eta lortzen ez duenak izan behar du apaltasun arrazonagarri hori, aitortzeko ze zailtasun duen. Batek aholkuak emateko orain politikak egin behar dituenari eta gauza konpontzeko, azken batean, baina bai apalki egin genuena izan zen, oinarrizko kanpamendura erabakitzeko eskubide hori. Eta berritu egiten duena printzipio demokratikoa beti ere autodeterminazio eskubideari lotuta eta desnaturalizatua zegoena modu interesatuan argudio jakin batzuekin pixu handia zutenak. Eta tokikoa eta indarkeriarekin lotuta eta etarekin lotzea eta nazioartekoa, hau da lotzea beti ere kolonien eskubidei. Naiz eta nik dakidala, ez ekialdeko Alemania, ez mendebaldeko Alemaniak ez ziren kolonietako bakar bat ere, eta printzipio hori erabili zen haiek elkartzeko. Horixe egin genuen guk erabakitzeko eskubidea jarri genuen oinarrizko kanpamenduan. Eta gero, zuek etorri zineten, Jordi, zuek etorri zineten, eta sufritu egin duzue eskubide urratze individual eta kolektibo argiak, eta ez zuek dituzuen ideiengatik, ez da horregatik, baizik eta nahi izan duzuelako demokratikoki haiek garatu. Eta horregatik, estatu mendekatzaile batek zer erabaki du, berez duzuk Jordi izena izatea, baina inori okurritzen baldin bazaio bere ideiak demokratikoken garatzea zuek egin zenuten bezala, jakin zazue hau guztia duzuela atzetik. Baina gauza bat esango dizuet, Andre Juitek, poeta frantziar zoragarriak esan zuen, olatu guztiek bere edertasuna zor diotela pasa ziren olatuei eta erretiratu ziren hoiei. Zuek adibide bat eman duzue, duintasun adibide bikaina eman duzue termino politikoetan eta demokraziaren kontzeptua goratu egin duzue eta zuen herriaren parte hartzea eman duzue maila gorenera. Eta gainera ausartak izan zarete. Gaur goizean Andonirekin etorren eta esaten nion. General Ausartek Napoleonek Marotori esan zion bezala, ez esan aurrera egin. Esaiezu jarrai ieza da zue. Eta zuek ikuspegi horretatik adibide bat, eredu bat izan zeate. Ez diozue gizarteri esan aurrera egin, baizik esan diezue jarrai ieza da zue. Eta onena opa dizuet, onena beti. Zenik pertsonalki sarri askotan esan dizuet. Ez maite zaituztet, baina gainera sinetxe egiten zaituztet. Eta bigarrena lehenengoa bezain garrantzitsua da. Eskerrik asko, presidente. Muchas gracias. Thank you for that. Eskerrik asko eta orain Kim Torra jauna entzungo dugu. Urrunetik hitz egingo digu. Eskerrik asko Kim Torra jauna hemen egoteagatik, zoragarria dazu pantailan ikustea. Arratsaldeon, besarkada bat, lehendakaria eta lagun Amalur. Estimat Jordi, encantat de... Jordi, pozik nago zu hemen ikusteat, Gironatik, eta Gezins jauna eskerrik asko zure konpromiso handiagatik, eta aukera emateagatik ni hemen egoteko, maio inguru honetan egoteko. Lehendakari jauna, simbolikoki egin genuen erbestearen gure presidenteak Konpaniz eta Agirrek elkarrekin joan ziren erbestera eta elkartu ziren erbestean eta gaur ospatu egiten dugu Konpaniz presidentearen erailketa duela 81 urte eta behar bada gorazi behar dira Agirre lehendakariaren hitzak beti bezala Kataluniaren kausaren alde egin zuena. Hau da, nik eskerrak eman nahi dizkizuet bihotzez,
egin ditazuen gonbidapen honengatik, bai inguru honetan parte hartzeko. Gogorapen oso ona dut, uste dut 2018ko azaroan izan zela, non zuetako askok, eta gure esku dagorekin batera, hemen egon nintzen kursalean arratsalde zoragarri bat pasatzen, konplizitate askorekin, katalanen eta euskaldunen arteko konplizitateak lantzen, eta baita ere eskerrak zure hitzengatik, lehendakari jauna, Katalunia hitz egin duzun moduagatik, nik zentzu honetan nahi nuke zuri eskerroiek eman ere bai, zezuk bide bat markatu zenuen, zerantzarik gabe hori izan zen Katalunia gero egin zuenaren abia puntua. Hau da, bere Ibarretxeren proposamena oso sakon, aztertu genuen Katalunian uste dut funtsezkoa izan zela ulertzeko, ate hori irekita zegoela, aukera bat zegoela behintzat, Kaiolaren atea irekita zegoela, nik normalean horrela definitzen dut Espainiar Konstituzioa, Kaiola. Eta azaroaren, 2018ko azarotek aurrera gauza asko pasatu da, Jordi gaur gurekin dago, hori gauza garrantzitsua da, eta COVID bezalako zoritxarrak bizi izan ditugu, baina uzten baldin badidazue eta pixka bat oinarritzeko arratsalde honetan eta eztabaida honetan, nik gehiago azpimarratuko nuke zer gertatu ez den. Hau da, ez gara gai izan, Espainiako estatua ez da gai izan, errepresioarekin bukatzeko eta adibideak etengabeak dira. Azken ordu hauetan, segurenez jakingo zenuten, kontu auzitegiak, eskatzen ari da familia askoren galbidea, familia katalan askoren galbidea. Eta haietan guztietan, pertsona horiek arduratu egin baitziren urte batzuetan, Generalitateko kanpo ekintzarez arduratu ziren pertsonen bizitza kontatu nahi dituzte ere bai. Puigdemont presidentea erbestean da beste kideekin batzuekin bateran jarraitzen du, eta ikusi duzu Espainiar estatuak edo zen aintzaki. Nik beti hitz egiten dut Espainia dana bat dela, aurka egiten diogu ez bakarrik gobernuari, baita ere botere judizialari eta beraz nik beti hitz egiten dudanean Espainiar estatuaz hitz egiten dut oroar, hau da bere eskura duen edozein tresna erabiltzen baitu beti ere jarraitzeko bere errepresioan. Nik uste dut mendeku bat besterik ez dela, mendeku bat modu demokratiko eta baketsu batean emaitza batzuk mahai gainean jartzen saiatu zirenean. Eta nik uste dut, eta lehendakari jaunak esan duen bezala, orain parte hartze labur honetan flash bat bota nahi nuke nire esperientzia pertsonalaren inguruan, laburra izan da, baina intensoa izan da nire presidente gisa izan dudan lana, oso denbora gutxian egon naiz esaten dizuedan bezala, eta espero dut balio izan duela esperientzia hau egiaztatzeko beharrezkoa dela, berriz ere 300 urte daramagu egiaztatzen, baina berriz ere egiaztatzen dugu ezinezkoa dela Espainiak aitortzea autodeterminazio eskubidea. Espainiako estatua barruan dauden nazioen eskubidea etzen posible izan errepublikarekin pentsa ezina izan zen frankismo garaian, baina restaurazio borboniko berrian ere ematen du ezinezkoa izan dela, transizioa garaian ere ezinezkoa izan zen, herrien autodeterminazioen eskubidea ez da kontemplatzen konstituzioan, ez da kontutan hartzen. Eta Euskal ordezkari gehienek ez zuten konstituzio hori errefrendatu, etzen kasua izan diputatu katalanen kasua, baina bai diputatu batzuen kasua Barrega jauna gogorazi nahi nuen, bere keinuarekin gutxienez duindu egin zuen bere abstentzioa konstituzio horren aurrean, hain zuzen ere lehendakari jaunak esan duen bezala, ez Espainiak, ez gu, ez gara
edo ez dugu gaitasunik edo kompetentzia nahikorik ezer erabakitzeko autodeterminazioaren inguruan. Hain zuzen ere herri hoien eskubidea izanik. Euskal eta Kataluniako gatazkaz hitz egiten da, eta definizio hori perbertsoa da bere baitan, hau da, ez dago ezer gatazkatsurik hor, hau da, nazio batek besterik gabe nahi izatea estatu bihurtu, hor ez dago ezer gatazkatsu, baina dena demokratiko du, aitzitik, eta ni ere gauza bera esango dut, lehendakariak esan duena esango du gatazka, baina gehiago ondo legoke, hasiko bagina terminologia beste modu batean erabiltzen, aspirazio demokratikoa zitziko bagenu, eta herri desberdinetako, munduko herri desberdinetako herriek, iritsi direnean ondorio batera, hau da, bere gizartearen parterik garrantzitsuena, eta duten indar guztiarekin, eta aukera guztiekin, eta estatua izateko, eta hori eskaintzeko bere herritarrei hobeto joan zitezen. Hijos tendrían más. Beren seme-alabek etorkizun oparoagoa, izango lukete aukera gehiago, izango lituzkete bizitza duin bat izateko. Y es una aspiración muy democrática. Uste dut aspirazio hori zilegi dela eta demokratikoa dela, eta beraz, azken batean uste dut horretaz ari garela, jarduteaz sakonki eta modu erradikalean benetan demokrazian, ariketa demokratiko sakon batez ari gara. Eta momentu honetan, Espainiako estatuan, esango nuke, Euskadin eta Katalunian soilik dugula aukera, zuen baimenarekin, haustura bat sortzeko sistema batean, erreforma baten bidez, ez haustura itxurarekin. Eta aukera izan nuen ere president nintzela Portugalera joateko, hitz egin nuen senatariekin, diputatuekin, eta iruditu zitzaidan gakoa hor dagoela. Erreforma bat egitean, eta erreforma horri esker da posible, hain txertatuta dauden egitura zurrun eta frankista horiek botatzea edo eraistea. Eta hori garrantzitsua iruditzen zait, uste dut gainera horrela zilegitasun handiagoa duela mugimendu independentista, bai euskaldunak eta bai katalanak. Nolabaiteko izaera demokratikoagoa ematen baitigu. Trantsizioan uste dut ez genuela agian lortu sakontasun demokratiko hori. Dakizuenez, ni 155. aplikatu zenean, bihurtu nintzen, presidente Katalunian, berriro martxan jarri behar izan genuen gure nortasun osoa, gero Rajoyren zentsura mozioa iritsi zen, Sánchez presidente aukeratu zuten, eta berarekin izan dituen bilerak. Eta proposamena etzen Ibarretxe jaunaren abezelakoa, baina bai eduki nuela aukera berarekin hitz egiteko eta elkarrizketa maila zeritzona abian jartzeko. Eta hain zuzen ere, Sánchez jauna, alderdi sozialistakoa izan da ere, bere erantzuna ez da alderdi popularrarenaren oso bestelakoa, ez da? Ez da, edo inoiz ez, kasu honetan, eta gauza batzuk ezin dira jarri mai gainean, ez da? Eta horregatik, iruditzen zait garrantzitsua gaur hemen egiten ari garena, eta iruditzen zait, hitzak zuzen erabili behar direla. Ezin diogu elkarrizketa mahai deitu, komunigarritasun politikoen mahai bati. Horrek ez dio laguntzen Kataluniako mugimendu independentistari. Ez du laguntzen errelato nazionala, kontakizun nazionala egiteko. Eta Ibarretxe jaunak ongi daki, ez da mahai batean zer izan beharko genuke izpide data, erreferenduma noiz egingo dugu, nola egingo dugu, ez da? Elkarrizketa mahai batean aukera izan beharko genuke hitz egiteko, eta ez parlamentuan zerbait proposatzea
elegite bat aurkeztea eta inhabilitatua, ez gaitua izatea, ezta? Uste dut onartezina direla baldintza horiek eta beharrezkoa direla nazioarteko behatzaileak, errelatoreak, bitartekariak, eta hor galdera bat ere sortzen da. Nola egin daiteke ariketa demokratiko bat efikaza izango dena eta zerbait irabaztea ahalbidetuko diguna. Lehendakari jaunak egin zuen, ahalegina saiakera egin zen, eta uste dut Jordik nik baino zilegitasun handiagoa duela azaltzeko ere zer egin zen, zergatik ez garen independenteak, zertan egin genuen kale, eta iruditzen zait teorikoki egituratuta zegoen moduan, ongi egituratuta zegoela, prozesua demokratikoa zen, eta Kataluniako parlamentaren babesa zuen, eta handago Kataluniako nazioaren subiranotasuna, baina zerbaitek huts egin zuen erreferendum legeak, transitarietate legeak, lege ezkotasun berri batera eman behar zutenak ez ziren aplikatu. Baina uste dut arazoa ez dela bakarrik. Hori, badaude beste gai batzuk, gehiago sakondu behar direnak, eta iruditzen zait ez genuela defendatu ariketa demokratiko ura Katalunian, eta ez genuela azkeneko muturreraino eraman ariketa horren defentsa. Eta lagun batek nire abokatuak eta askoren abokatuak esaten zuen judizializazioa horrelako muturretara iritsi dela gaur egun, ez da? Generalitateko president bat ez gaitu daiteke, ez da mutur horietara iritsi da. Ez dielako agindu nahi pankartak kentzitzaten Kataluniako erakunde horietan, ez da? Nola eskatuko nionik jendeari askatasunez ez adierazteko bere burua. Badago esaldi bat, diona Britaniarrak ohituta daude 5 minutu lehenago ateratzen kolonietatik, Espainiarrak beti 5 minutu geroago. Eta uste dut esaldi honetan badagoela jakinduria desente, erakusten baitigu zaila dela, ere zorroztasunez betetzen bada demokratikoki prozesu bat, euneko unean demokratikoki jokatzen bada zaila da kaiolatik ihes egitea. Ez badugu egiten horrekin batera beste ariketa bat. Ariketa demokratikoa batetik baina bestetik ariketa guztiz desobedientea edo obedientea legezkotasun berriarekiko. Denok dakigu zer kasu edo zein egoeratan egon diren Eskozian eta munduko beste hainbat adibide ere baditugu. Baina kontuan izan behar dugu alde bakarrekotasuna ez dagoela debekatuta. Agako irizpenetik gauzak aldatu dira. Eta zerbaitetarako ditugu nazioarteko auzitegi horiek. Kontua da aitortzarik ez edukitzea, baina beste zerbait da debekatuta egotea, beraz debekatuta ez badago jardun daiteke, egin daiteke, eta uste dut baldintza horiek denok onartzen ditugula. Eta uste dut denoko nahi dugula prozesu demokratiko eta bakezale bat. Eta amaitzeko, lau ideia, lau ondorio. Nire iritziz ez gaude testuinguru anglosajoi batean, Espainiaren testuinguran gaude, eta Espainia patriaren batasun bana ezin horretan konstituzioa du eta ora bermatzeko armada du eta ez du aitortuko inoiz autodeterminazio eskubidea bertako herrientzat. Sezesioa beraz alde bakarrekoa izango da, nazio hortan baimenduta dago, modu demokratiko batean egiten bada zorrozki, baina horrekin batera esan bezala desobedientzia ariketa batekin beharko da edo obedientzia legezkotasun berriarekiko.
Beraz, autodeterminazioa, printzipio demokratikoa betez, autodeterminazioa Ibarretxe lehendakari ohiak esan bezala. Ordezkatzen ditugu nazioek duten eskubide alienazin horregatik. Ez dugu eskumena gure burua ukatzeko, baina baita ere autodeterminazioa azkeneko baliabide gisa. Egoera bidegabe bat konpontzeko. Horrela, ulertuta, autodeterminazioa uste dut gauza modernoa dela, indarrean dagoena eta guztiz garaikidea dena. Eta horrekin amaituko dut, eta galderen eta eztabaidaren zain geratuko naiz. Mila esker guztioi. Gracias. Thank you. Thank you. Eskerrik asko zure hitzengatik. Eta hemen gaude eraldaketa demokratikoa hitz egiteko, demokrazia hitz egiteko, eta demokraziak ez du funtzionatzen inon politikarien laguntzari esker ez bada. Gizarte zibilaren inplikazioa ere kritikoa da mundu osoan zer. Eta pozik nago baditugulako bi politikari eta mugimendu zibilen bi ordezkari oreka bikaina. Jarraian Alvarez doktoreak hartuko du hitza. Aurrena, eman nahi ditut antolatzaileei gure eskuri aukera bikain eta ederra hau emateagatikan, eta azkenean gurezako aukera bikaina da azaltzeko erabakitzeko eskubiak, guk aldarrikatzen dugun erabakitzeko eskubiak ze lotura daukan gatazken konponbide demokratikoarekin, ez? Eta gure eskuren lana eta ekarpenak ze lotura daukan guzti honekin. Eta bide batez ere lagun katalanei eta kasu honetan eskoziarriei ere eskerrak eman, ziren nik uste guretzako aieteko 10. urte hurren ospatzen dugun hontan, aukera ederra daukagula aurrera begira jartzeko, eta zuekin batera aurrera begira jarri eta hausnarketa horiek partekatzea oso aberasgarria dela iruditzen zait. Eta hau esan da, zerbait aitortuta hasi nahi dut, diskurtso erabat pragmatikoa ekarri, ez dakit adin kontua dan edo genero kontua dan, ohituta nago arazoaren muinera juten bizitzan, bestela denborak jan egiten nau, eta erabat diskurtso pragmatikoa ekarri dut. Analisi txikitxo bat egingo dut, egungo egoerarena, baina batez ere gustatuko litzaidake modu propositiboan aurrera begira jartzea, ez? Eta horretarako, hasiko naiz, aieteko adierazpenaren 4. puntua mai hontara ekartzen, ez? Duela 10 urte, aieteko adierazpen hortako 4. puntuan, jaso egiten zen kultura eta gizarte demokratiko baterako oinarrizkoa dan konpromiso bat, ez? Edozein jauzi, edozein gatazka, edozein proiektu politiko bide demokratiko eta baketsuetatik erantzun behar zaiela. 10 urte pasa dira, eta ordundikan urteak damazkigu lantzen edozein ekintzen bidez, mugimendu zibilen bitartez, dinamika desberdinen bitartez, baldintza desberdinak konpromiso hori errealitate bat izan zedin, ez? Baldintza desberdinak sortzen, baldintzak gertatutakoaren memoria demokratikoaren oinarriak eztabaidatu ahal izateko, iraganetikan irakaspenak aterata, baina aurrera begira konpromisoak hartuz ere, ez? Indarkeria mota guztiak baztertu eta errefuxatuz. Asko dago egiteko bide hortan, baina egon geha 10 urte horietan horretarako baldintzak sortzen ere. Eztabaida sozial, politiko eta instituzionalerako jarrerak eta espazioak sortzen, gure arteko konfiantzak lotzen eta gure arteko konfiantzak ehuntzen herri akordio zabaletara iristeko gai izan gaitezen. Hori lantzen egon geha 10 urte hauetan ere.
balio demokratiko eta baketsuekin gizarte aktibo eta konprometitu bat eraikitzen. Hori ere oinarrizko baldintzetako bat izan da 10 urte hauetan lan egiten egon geana. Eta ere, erabakitzeko almena eta tresnak izateko lan egiten egon gea eta bagaude horretan ere, ez? Azkenean, hori baita gatazka demokratikoki konpontzeko bidea, ez? Horretarako tresnak eta bideak eta aukerak izatea. Eta urrats garrantzitsuak eman ditugu norabide honetan. Asko dago egiteko, baino nik uste balioan jarri behar dugu ere egindakoa, ez? Duela 10 urte inor gutxi imagina zezakeen iparraldean instituzio propio bat izango genuenik, Nafarroan aldaketaren aldeko indar politikoak gobernatu zezaketenik, Euskal Autonomia Erkidegoan autogobernuaren eztabaida irekitzeko akordio politiko bat lortuko genuenik, edota presoen gerturatzea posible izango zenik. Guzti hau, gainera ez da kasualidadez gertatzen, ez da bakarri gertatzen aukera politiko batzuk irekitzen direlako, gizarte zibiletik urteetan egindako lanari esker ere gertatu da guzti hau eta ematen da guzti hau. Ezinbestekoa izan da gizarte zibiletikan egindako lana. Eta honek ere isla izan du herritarron borondatea. Egun, erabakitzeko eskubideak babes sozial, zabal eta anitza du Euskal Herrian. Euskal Herrian eta 3 lurraldetan. Naziometroaren datuak ekarri nahi ditut momentutxo batean, azken inkestaren arabera, Euskal Herritarron 77%ak haien lurraldeko etorkizun politikoa erabaki nahi du. Eta 73%ak dagokien lurraldeko gai sozial, ekologiko eta ekonomikoen zerikusia duten edukien inguruan erabaki nahi du. Hau da, Euskal Herritarrok erabakitzeko borondate eta determinazio argia dugu. Hori ukaezina da. Baino 10 urte pasa dira haietetikan. Eta 10 urte horietan hori errealitate bilakatzeko bide horririk ez dugu gaur egun mahai gainean. Eta hori ere esan beharra dago. Eta usteet momentua dala, aieteko 10. urteurren honetan, esateko momentua dala bide horri eusteko eta bide hori realitate bilakatzeko eta zehaztasunetan sartzeko eta hortan eztabaidatzeko, ez? Jarrerak landu ditugu urte hauetan eta jarrera horiek lantzen jarraituko dugu eta beharrezkoa da, baino konpromiso hori errealitate bat bilakatzeko bideak ere eta tresnak behar ditugu. Zein da konponbidea? Eta horretan enfokatu nahiko nuke bigarren zatia. Zein da konponbidea? Konponbidea identifikatzeko aurrena gatazka bera identifikatu behar dugu. Hori da aurreneko urratsa. Eta gure eskutikan guk gatazka identifikatzerako orduan 2 elementu jartzen ditugu mahai gainean, ez? Eskuartean dugun gatazka politikoak 2 elementurekin definitzen ditugu. Gaur egun gutxienez. Alde batetikan aitortza gabezia, gure komunitate politikoaren aitorpen gabezia bat ematen da, eta azkenean komunitate politiko moduan erabakitzeko gaitasuna gutxietsi edo baztertu egiten zaigu estatuen eskutikan, ez? Orduan, horren aurran sujetu politikoaren aitortzaren aldarria dago alde batetikan. Baina horrekin batera aldarri demokratikoa dago ere. Komunitate politikoaren aitortza printzipio demokratikoarekin lotuta aldarrikatzen da. Hau da, aldarrikatzen da azkenean herri erabakitik kanpo kokatzen den erabakirik ez dagoela. Bai? Eta aldarrikatzen dena da guztiaz erabakitzeko eskubidea. Baita, marko politiko juridikoaz, gure etorkizun politikoaz erabakitzeko ere. Aldarrikatzen da sujetu politikoaren aitortza, printzipio demokratikoari lotuta. Eta gatazkaren identifikazioa egitea garrantzitsua da ere konponbidearen norazkoa identifikatzerako orduan. Eta uste hori dela aurreneko urratsa. Gure eskun gutxienez modu hontan identifikatzen dugu. Nun dagoen gatazka politikoa. Eta konponbideari begira,
guk beti bi begirada edo ikuspuntu hau aintzat hartzen ditugu. Kanpora begira, kanpoko ereduei begiratzen diogu, munduan zer gertatzen den, eta munduan halako prozesuei zer erantzun ematen zaion, eta barrura begira, ez? Barrura begira jendearen iritzia, jendearen borondatea non kokatzen da. Kanpora begira hasiko naiz. Munduare begiratzen baldin badiogu, nola konpontzen ari dira gatazka hauek munduan? Zein eredu eskaintzen dituen? Erreferenduma dagakoa. Eskozia, Quebec, Kaledonia Berria, Katalunian, Ipar Irlandan ere hasi da erreferendumaren aldeko aldarrikapena indarran hartzen. Herrien autodeterminazioa gauzatzeko modu argiena jendeari zuzenean galdetzea da, demokrazia zuzena. Azkenean, sezesionismoaren ekintza kolektiboa proposena bilakatzen ari da erreferenduma, eta hori da mundu mailan agertzen ari den tendentzia bat. Hori adostua izan edo alde bakarrikoa izan, baina agertzen ari da ariketa kolektibo egokien moduan. Eta barrura begira, zer dio Euskal Herriko herritarrok zer diogu, ez? Gure gizartean gehiengo zabal batek mundu mailako tendentzia horiekin bat egiten du, bide horiekin bat egiten du. Eta 3 elementu aipatuko ditut. Leheno aipatuet, inkestak. Inkestei begiratzen balin badiogu eta galdetegiei begiratzen balin badiogu, eta ez hori bakarrik antolatu ditugu mobilizazio erraldoiei begiratzen balin badiogu, modu iraunkorrean eta goraka islatzen da etorkizun politikoaz eta beste gaietaz erabakitzeko nahi eta aldarria eta beharra. Esan deten bezala, azken naziometroen arabera, 10 herritarretatikan 7 erabaki nahi dute. Bigarrena, eragile mugimendu eta politiko-sozial anitz gera Euskal Herrian burujabetzaren alde egiten dugunak. Geroz eta gehiago marko politiko-juridiko berri bat eskatzen dugunok edo aldaketa beharrezkoa dela ikusten dugunok. Egungo markoaren zilegitasuna dudan jartzen dugun eragileak eta mugimenduak geroz eta gehiago gera Euskal Herrian. Eta horrekin batera alderdi eta indar politikoak ere, aldarri hauen aldeko indar politikoak gehiengo bat osatzen dute 3 lurraldeetan. EAen legebiltzarraren 60% dago erabakitzeko eskubidearen alde. Nafarroan, bertan erabakitzaren aldeko indar politikoak gehiengo bat osatzen dute ere. Eta iparraldean burujabetzaren aldeko indar politikoak goranzko joeran daude. Erabaki nahi dela argia da eta zabala adierazten da gainera. Eta gainera adierazi egiten da nola erabaki nahi dan ere. Eta horretarako berriro ere naziometroara joko edet oso tresna baliagarria da guretzako gure eskun. Galera nahiko argigarria da, galera bat egiten dute zentzunetan nahiko argigarria dena. 2 galera egiten dituzte. Bata, zein neurritan zaude ados Espainiatik edo Frantziatik independizatzearekin. Galera modu hontan egiten balin bada, kontra 152ak egiten du, eta alde 127ak. 15 puntuko diferentzia dago eta kontrako joerak jasotzen du gehiengoa. Aldiz, testu inguru aldatzen balin badiogu eta beste modu batean galdetzen balin badiogu galdera hori, alderdi politiko modu honetan formulatzen dute. Alderdi politiko guztiek edo eta gehienek adostu dute Euskal Estatuari buruzko erreferenduma egitea. Eta Madriletik eta Parisetik onartu da. Erreferenduma guztiz ofiziala da eta onartu da. Kasu honetan, testu inguru aldatzen balin badiogu, Euskal Estatuarengatik galdetzen danean, aldekoak 140 ateratzen da eta kontra 130. 10 puntuko diferentzia dago. Eta aldeko aukerak jasotzen du gehiengoa. Berez, ondorioak, analiziontatikan ateratzen diran ondorioak. Ukaezina da gatazka politiko eta soziala dagoela, hori onartu behar dugu, gehiengo sozial eta politiko zabala gure herrian, egungo marko politikoaren zilegitasuna dudan jartzen du, eta erabaki nahi du, zuzenean erabaki nahi du. Eta horretarako bide horria behar dugu. Eta bide horriaren noranzkoa ere argia da. Bide baketsu demokratiko eta adostuetatikan etorri behar da konponbidea, eta aldi berean eskaini bartzaigu komunitate politikoaren aitortza eta herritarroi erabakitzeko gaitasuna. Hau argia da, beraz. Norabide hontan jarri behar dugu konponbidea. Zein da gure eskuren proposamena, zein da konponbidea. Ez da ezer berria esango. Erabakitzeko eskubidea
erreferendum adostu baten edo batzuen bitartez gauzatzen dana. Eta hontan guztiok badakizue nun posizionatzen den gure esku. Baina bai gustatuko litzaidake, azkar batean azaltzea berriro ere, azken urte hauetan egin daguna, baina berriro ere erabakitzeko eskubidearen pedagogia hori egitea eta azaltzea gure eskun zergaitikan ematen diogun hainbeste garrantzia erabakitzeko eskubideari eta zergaitikan uste dugun konponbidea hor dagoela eta nola ulertzen dugun guk erabakitzeko eskubidea. Guretzako erabakitzeko eskubidea tresna bat da, hain zuzen esan ditudan aldarrikatzen ditugun behar horiek, aldarrikatzen ditugun behar eta gaitasun horiek lortzeko eta eskuratzeko tresna edo bidea da erabakitzeko eskubidea. Definizio akademikoa ekarri nahi dut, urteak pasa ditut erabakitzeko eskubidea modu teorikoan ikasten, eta uste dut argigarria dela, baina bakarrik puntu akademiko hau. Definizio zehatzak honela dio, lur eremu zehatz batean kokatzen den komunitate bati, eta demokratikoki gutxieneko antolakuntza bat duena, bertako etorkizun politikoa, estatus politikoa, eta oinarrizko marko instituzionala independentziarako autua barne, hori aldatzeko borondatea adirazi eta gauzatzeko aukera ematen dion eskubidea da. Tresna eta prozedura demokratikoen bidez eta adostasunez egiten den edo aurrera ateratzen den eskubidea da. Beraz, bi gaitasun aitortzen dizkigu edo ematen dizkigu erabakitzeko eskubideak. Batetikan adirazteko gaitasuna. Gure etorkizun politikoaren inguruan, herritarroi gure borondatea adirazteko gaitasuna ematen digu erabakitzeko eskubideak, eta bestetikan gauzatzeko gaitasuna. Adiraziteako borondate hori gauzatzeko eta aldebikotasunez estatuarekin negoziatzeko gaitasuna ematen digu. Azkenean erabakitzeko eskubidea komunitatearen autoeraketa ariketa bat da. Oinarritzen dena batez ere, herritarron borondate demokratikoan. Beste zilegitasun batzuk ere agertu daitezke, zilegitasun historikoa, kulturala, hizkuntza eta baina batez ere, oinarria demokrazian da. Bai, zilegitasun demokratikoan oinarritzen da, komunitate politikoaren autoeraketa ariketa hori. Eta nik uste dut, hau ona ekarri nahi nuen, barkatu txapa luzea izan balin bada, baina ona ekarri nahi nuen, zeren nik uste dut, mai hontan gauden guztiok, eta ziurenik hemen gauden guztiok, puntu hontan ados gaudela, nundan konponbida. Beste kontua da, eta hor sartuko geha ziurenik geroago eztabaidan, hori lortzeko zeintzuk dian baldintzak. Nun ikusten ditugun aukerak, zeintzuk dian mehatxuak, eta bar. Baina nik uste dut garrantzitsua dela edo gutxenez gure eskurentzako gaur garrantzitsua zan norabide argi hori markatzea eta berriro ere mai gainera ekartzea. Beste kontu bat da, konstiente gehala eta jakitun gehala indarkeria, errepresioa, kriminalizazioa baliatzen duen estatu bat dugula aurrean eta horrek zailtasunak ekartzen dituela horrelako bide bat aurrera atera izateko. Baina horrek ez du esan nahi amor eman behar degunik edo gure etorkizuneko nahiak gutxitu behar ditugunik, ez? Bai, hitzein beharko dugula, nun ze estrategia eraikitzen dugun eta zein dan bidea hortara iristeko. Baina, horrekin utziko dut nahikoz hitz egin eta gero jarraituko dago. Eskerrik asko. Un poco académica igual, pero... Muy bien. Zorionak. Eskerrik asko. Thank you, and thank you, Amalur, for that. I'm now going to go on to our... Eskerrik asko, Amalur. Jarraian azkeneko hizlariari emango diogu hitza galderekin hasi aurretik. Jordi Cuixart, zer diozuzuk eraldaketa demokratikoari buruz? Eta gero bai, galderak egingo ditugu. Jordi, aurrena, zuk duzu hitza? Thank you so much getting... Bai, mila esker. Arratsaldeon, lagunok, Ibarretxe lehendakaria, Amalur,
plazer handia da hemen egotea zuekin bakaren alde borrokatzen ari zareten guztiokin. Privilegio handia da eta eskerrik asko antolatzaileei eta eskerrik asko ere hau guztia posible egin dutenei duela 10 urte ere. Gaur, Euskal Herrian egotea eta gizarte zibilak gatzaken eraldaketa demokratikoan duen papera aldarrikatzea. Ondo. Sois muy generosos. Es un placer. Oso eskuzabalak zarete zoen txaloekin. Atxekin handia da, hemen egoteak kronometro bat jarri dut inorrez aserratzeko, 10 minutu zorrotz erabiliko ditut. Gure eskuren deialdi batean egon nintzen, 6 hilabeteko semearekin, Bilbon espetxera sartu aurretik. Eta hori zen gure familia argazki bakarra, eta nire semea egonda prentxaurreko askoetan munduan aurrera eta atzera, gure eskuren pegatina batekin, txailekin, nire emaztarekin, eskumina bere partez. Omnium Kultural, ezagutzen ez duzuenontzat erakunde zibiko kulturala da, 6 hamarkadatik gora, daramatza 3 jarduera ildo handirekin lan egiten. En segundo lugar. Eta bigarrenez kohesio sozialaren proiektu handietan, eta 3. brantxe edo hanka mai honetan da giza eskubide zibilak babestea Paisos Katalansetan. Erakunde hau duela 60 urte sortu zuten 5 enpresa buru, visionarioak zirenak, baina erantzuten ziotenak oso sustraituta dagoen errealitate bati. Estatua ez dugunez gero estatu egiturak sortu behar ziren gizarte zibiletik, pentsa molde honetatik bestela ezin golitzateke ulertu ez Ateneoak, ez Kasalek, ez beste organizaziorik benetako estatu egiturak gisa jokatzen dutenak, baina azken batean gizarte zibilak lideratzen dituzena garrantzitsua da ere ulertzea seguruenez beti ere Omnium Kulturalaren konpromisuari esker gaur egun hizkuntza eta kultura katalanak kohesio elementu bat dira Katalunian. Eta baita ere ulertuta herrialde bat non migrazioa egiturazkoa da. Hori horrela da, gertakari migratorioak gizarte katalan definitzen du ni gurasoak gaztelaniadunak dira, eta oso interesgarria iruditzen zait, baina ni gurasoak ere erabaki zuten, niri katalanez hitz egin behar zidatela, ze Katalunian negoen ez gera, bestela non hitz egin behar da katalana ez bada Katalunian. Hau garrantzitsua da, ukatzeko ze garrantzia duen gizarte zibilak Kataluniako askapen mugimenduak, Prusez izenekoan gizarte zibila motor eta traktorea izan da, eta hau notizia hona da, baina baita ere erantzunkizun badakar berarekin. Eta gu gaur gauden erantzunkizun horretan gaude, hau da frustrazioa bideratu nahian gabiltzan. Eta zer bilatzen dute beste aldetik, borratzen dutenak zatitzea, txilin efektu hori sortu eta gehiago borgatu ez dezagun, 4 urte kartzelan egon gaitezen, eta kosta egiten zaie asko argudiatzea eta gero atera egiten gaituzte horregatik. Pedro Sánchezek esaten zuen indulturik ez, baina gero atera egin gintuzten. Horrek esan nahi du txilin efektu hori, ozte efektu horrekin, lortuko zutela katalanek ez borrokatzea atzaizu ondo aterako zuen borroka, denok gartzelan bokatuko duzue, eta denak erbestean bokatuko duzue, oraindik ere Puigdemont presidentea dugun bezala, eta gero 3 kontseilari, lehenagoko gobernuko presidente eta kontseilariak, eta hori da errealitatea. Eta nik uste dut gizarte zibilak, ekintzaileak horre egin behar dutela, horre minimizatu egin behar dutela estatuak jazartzen dutenak. Disidentziari eraso egiten diotenean Katalunian egin duten bezala. Eta negoziazio markoetan, eta baita ere gatazka politikoa konpontzeko orduan ekintzailetzatik erantzunkizun handi hori dugu. Eta ez proposamen politiko batzuen izenean. Hasiera batean erakargarriak izan zitezkeen betik izan zen.
presionatu genituena politikoak. Katalunian gertatu dena alderdi politikoak horregon arren, eta ni ez naiz anti-alderdi kontrara, nik uste dut badakigu zer den alderdi politikoen alternatiba, totalismorismoa eta pentsamendu bakarra. Baina estatutuaren emaitza, hauteskundeen emaitza bakigu zen izan zen. Eta konstituzionalean hala ere entzun egin behar izan zuten herritarren boza. Herritarraren boza oso modu zeharkakoan adierazten duena bere burua, baina nahiko aho bakarrarekin. Eta 90% autodeterminazioaren alde daudenean barkatu, baina errepresio oso gogor baten ondorez. Hau da, kartzela erbestea ezagutu dugu eta baita ere 1 milioi dunak eta 3.500 baino pertsona gehiago daude izan dira errepresaliatuak ikusten ari gara independentismoa hazten ari dela Katalunian eta 52% iritsi dela eta soberanutza 52% gorako 75%ko ordezkaritza duela. Beraz, beraiek nahi dutena da utzi amets egiteari, utzi borroka egiteari, ze ez duzue lortu. Egia da, eta zentzu honetan gainera uste dut hemen nolabaiteko eztabaida sor genezakela. Hau da, ze ikasi dugun, ze ikasketa sozializatu behar dugun. Gizarte zibila eta Euskal Herriaren kasuan adibidez eta Aieteren kasuan ikusi ahal izan zen oso modu argian. Funtsezkoa dela, akordiotara iristea, Katalunian gaur egun ezinbestekoa da, gizarte zibila presionatzen jarraitzea alderdi politikak ze estrategia partekatu batera iritsi behar da. Ze bestela oso zentzu gutxi du negoziazio mailetara joatea, lehenbiziz baldin badago estrategia partekatu bat fronte subiranotatik. Eta ez baldin bada negoziazio maila erabiltzen arma gisa alderdien artean. Gero dago bigarren partea, eta gaur estatu espainiarrak duen borondate hutsa, ez du inolako borondaterik Espainiako gobernuak egiazko borondaterik akordio batera iristeko negoziazio mailan, akordio mailan. Gaur egun ez dugu ikusten borondate hori, baina guk badugu horren ardura. Ere bai, gizarte zibilak garen aldetik exigentek izan behar dugu. Politikariekin akordio horretara iritsi daitezen, eta politikariak eren egokitu egin behar dira errealitate berrietara. Habría tanta violencia por parte del Estado. Eta aldi berean egia da, orain ezin duguna dagin, espektatibak gutxitu, eta benetan desobedientzia zibile handiena izan zen horren kontra egin. Europan, hau da urriaren batekoa izan zen, urriaren batekoa desobedientzia zibila masiboa baina gehiago da. Omnioren ikuspegitik, jabego kultural izugarri handia da, oso zaila da aurkitzea 2 milioi lagun kalera ateratzen direnak, eta ikusita ze indarkeria poliziala zegoen, plastikozko kutxa batean paper bat jartzea, 2 milioi terdi pertsona horiek. Herritarrak dira, konpromiso handia dutenak demokrazioarekin. 21. mendean, non ikusten dugu etxean gelditzen baldin bazara, telelana etxea duzun, eta Amazonek ekartzen dizkizu gauzak etxera, beraz bizi gaitezen montatu duten kapitalismo magiko eder horretan etxetik atera gabe. Urriaren batean 2 milioi terdi lagunek erabaki zuten kalera ateratzea, eta poliziaren indarkereen aurrean, eta auzitegi konstituzional baten etendura kautela baten aurrean, nik erabakitzen dut oinarrizko eskubideak aurrera eramatea hori da, babesteko modurik onena haiek babestuz. Hori gertatu zen 2017ko urriaren batean. Historiak emango dugu perspektiba egokia. Orain, ez dugu zertan katalanak egin genuena beste dagokion toki batean jarri. Ez dagokion toki batean jarri, baina desobedientzia zibilaren ariketa honek nolabait bermatu egiten du, abalatu egiten du, ze konpromiso duen Kataluniak demokraziarekin, baina baita ere konstituzioarekin. Ze azken batean desobedientzia zibila da edo kaosa. Gu desobedientzia zibila erabiltzen duguna ez dugu esaten, konstituzio espainiar guztiak ez du ezertarako balio oso txarra da.
Ez, Espainiar konstituzioak ez du erreferendumak egitea debekatzen. Ez dago tipifikatuta zigor kodean, ez da inun debekatzen. Beraz, herritarrak libre eta demokratikoki erabakitzen dute suspentsio kautelar baten aurrean edo eskubide oinarrizkoak egikaritzeako orduan erabili ditzagun, egikaritu ditzagun gure eskubide oinarrizkoak. Eta komunitatean sinesteak nik uste dut horrek denborarekin transzendentzia handiagoa izango duela. Minutu bakarra gelditzen zait, nire ikuspegitik zer erakusten digu Aietek eta erakusten digu indar handiarekin. Kideekin hitz egin da ikusi dudan bezala eta baita ere antolatzaileekin hitz egin dudan bezala, badakizue Omnium kulturaletik asko estimatzen zaituztegula. 3 gauza funtsezko esan ditut, alde batetik gizarte zibilaren garrantzia, eraldaketa demokratikoaren prozesu guztian dena delakoa borroka, larrialdi klimatikoa, genero berdintasuna, mundu osoko herrian duintzea. Edo zen parte hartze kolektiboan gizarte zibilak ezin dio bere paperari uko egin, bigarrenez Aietek erakusten digu ezin direla betoak egon. Hau da, betoak proposatzen badu norbaitek alde batek ez du zintzo jokatzen. Betoak balin badaude ezin da guztia hitz egin eta hirugarrenez guretzat ere oso garrantzitsuak eta Aietek erakutsi digu nazioarteko komunitatearen parte hartzean Països Catalansetan goiz edo berandu nazioarteko komunitateak ere asumitu egin beharko du ze erantzukizuna duen. Europak erantzukizun handia du Europar herritarrekin eskatzen ari dira oinarrizko eskubideak errespetatzea eta autodeterminaziorako eskubide funtsezkoa da. Eta hori babesteko modu bakarra da ura egikaritzen eta ura erabiltzen. Eta Aietek zentzu horretan erakusten digu nazioarteko eragileak hor egotea ezinbestekoa dela gatazka politikoak ebazteko. Eskerrik asko zuen arretagatik. Ja hartu egin batxo. Thank you. Thank you, Jordi, and thank you. Eskerrik asko gure izlari guztiei, ikuslei, entzulei ere bai. Mil esker denborak errespetatzeagatik lehen aurkezpen hauetan. Eta orain bai pasa gaitezen galderen txandara. Eta hasi aurretik gogora ekarri nahi dut, ez baduzue jodanik egin, zuen galdera idatz dezakezuela, eta mesedez pasa gure laguntzailei, aretoan dauden laguntzailei, eta haiek ekarriko dizkiguten gogoraziko dut. Aieteko adierazpenaren 10. urterren ospatzen ari garela, eta azken 2 egun hauetan, benetan harritu egin hau, bai, hitz egin dugu bakeari buruz, demokraziaz ere hitz egin dugu, baina bakeari buruz asko harritu nau, batez ere jekaetatik NB-ko adituek esan digutena, bakearen eraikuntzari dagokionez gogoratzen diguten, hau ez da hasten eta bukatzen den prozesua, baizik eta etengabea den prozesua da. Eta demokraziaz ari garela, hau ez da momentu batean gertatzen eta desagertzen. Beraz, beti lanean jarraitu behar dugu arlo honetan. Eta garrantzitsua da. Eta edozein demokratarentzat, uste dut kontziente izan behar dugula, mundu osoko arazo bat dela, mundu osoari dagokion arazo bat. Eta gero eta gehiago ikusten dugu pertsona gutxiago joaten direla botoa ematea hauteskundetan. Eta jakinak demokraziak funtziona dezan, nahi dugu mundu guztia inplika dadin, herritar guztiek inplikatu behar dute. Eta hori da kezkatzen gaituen joera bat eta nahiko deserosoa da. Hauteskunde partaidetza gero eta urriagoa dela. Eta orain bai planteatuko dut lehen galdera. Eta hasiko gara amaieratik. Hasiko gara mugimendu zibilekin eta gero pasatuko gara politikoen gana. Hasiko gara beraz. Zer pentsatzen duzue hauteskunde partaidetzari buruz? Nola hobetu genezake hauteskundetan jendeak parte hartzea eta herritarra inplikatzea erakunde demokratikoetan? Beraz, Jordi, zurekin hasiko gara. It's not easy for me to answer properly as probably. Bueno, ez dakit oso ondo erantzun ahal izango dudan, ez da nire espezialitatea, egia esan, hauteskundeen parte hartzea.
Baina bada errealitate bat, 21. mendean gaude, eta lehen ere esan dut gauza bera. Gizartea, ekintzailetza, urte askotan pentsatu dugun bezala, mobilizazio hau eta konplizitate hauek beti ere erantzuten zieten estereotipo batzu. Eta konturatzen ari gara gizartean ditugun erronkak 21. mendean guztiz bestelakoak direla. Seguruenez ez dugu hori behar, eta komentatu dute ere izlariek Argoizean, eta atzo ere azken saioan sormen gehiago behar dugu, inoiz baino gehiago. Hau da, garai bateko errezetek modu klasikoan funtzionatu dutela, konturatzen ari gara, eta COVID-ek informazio asko ematen dugu horri buruz. Jadenik ez dutela errezeta horiek funtzionatzen. Guk oinarrizko eskubideak erabiltzean aukera bagenuen herri bat blokeatzeko aste oso batean zehar, eta horrek esan nahi zuen mugiarazi genitzakela ordezkari politikoak, ze Barcelona bezalako hiri bat blokeatu zuten. Ari naiz adibidez taksilari, aldarrikapenak egiten zituztenean blokeatu egiten zuten Barcelona aste oso batean, eta gero agintari eskumendunek negoziazio puntu bat ere behar zuten. Baina ez konturatu gara horrek guztiak jadanik ez duela balio. Ezin diogu uko egin mobilizazioari, baina argi izan behar dugu 21. mendeko tresnak mobilizazioa bultzatzeko. Gaur egun ez direla hain erabilgarriak 21. mendean, eta beraz sormen puntu bat eskatzen du horrek. Eta komentatu duzun hori ere bai, ezin dugu aurreztik epaitu, gizarteak gero tenplikatu dute, baina eskatu behar dugu erantzunkizu bat. Komunikazioa zeintzuk izan daitezken implikazio bideak. Zete baterako omnium kultural, ni espetxean sartu nitzenean 70.000 bazkide ginean, berbada presidentak berretxiko du esaten dudenean, 70.000 kide ginen espetxean sartu nintzen, eta 4 urtean zehar, 70.000 bazkide izatetik 200.000 bazkide izatera pasatu gara. Jendeak esaten badin badu, Katalunia jendeak ez duela kompromisorik, ez da egia, ze jendeak hartzen du dira boltsikotik erakunde batean jartzen du kasu honetan hizkuntzak katalanaren kulturaren alde. Ezin ditugu prejuzgatu herritarrak, eta herritarrek ere ezin dute prejuzgatu kontsumitzaileek erabiltzaileek duten gaitasuna eta herritarrak diren aldetik, eta uste dut ez dizudala erantzun, baina tira, Pero bueno, lo que me atreví... Baina osartuko nintzateke esaten sormena behar dugula eta formula zarrek ez dutela funtzionatzen lehen bezala. Bai, niretzat ere horrela da. Niri ere kostatu egingo zait galderari erantzutea. Ni ez nago aktibo politikan. Ni lehendakaria izan nintzen Euskal Herrian, baina hori izan zen erdiaroan esango nukenik bintzat arlaxe esaten dut. Eta niri bereziki gauza batzuk eskatzen naute. Zer egin dugu politikaz, egin dugu botoa kontatzeko makina, baina hori ez da politika, baizik eta botoa kontuan hartzea. Ingelesek esaten duten bezala kainoiak edo gurina, hau da, eraikitzen jarri dezakegu boteretik, eta horrek ekarriko du partzelak lagatzea merkatuei, eskumenak lagatzea merkatuei, hau da, how to reach people, nola iritsi jendearen gana. Eta eskubideen bermetik erantzun behar da, bai eskubide banakako eta kolektibo. Eta nik uste de planteatzen ari dela hemen ez dugula tresnarik, arazoak ebazteko une honetan bizitza publikotik. Eta hori zergatik gertatzen da. Garai batean tresnak izan genituelako modu arrazonagarriak pobreziarekin lotutako arazoa konpontzeko. Hau da, pertsonaen proiektu politikoa batzutan izaten da, ogia lortzea, baina pobrezia alde batera utzita gaur egun bizi dugun desberdinkeria aldarrikatzailea da. Ikuspegi politikoetatik giza eskubide sozialak aldarrikatzen dira. Hezkuntza mailan, aseguru sozialetan, etxe bizitzan, eta beraz,
garai batean izan genituen tresna horiek arazoak konpontzeko, gaur egun zuk esan duzun bezala, ondo Jordi, berrasmatu egin behar ditugu, berritu egin behar ditugu, berrikuntza politikoa behar dugu, guk eskura ditugun tresna horiek berritzeko eta bermatu ahal izateko eskubideak bete egiten direla bai pertsonen eta bai herrien eskubideak. Boteretik eraikitzen jarraitzen baldin badugu, gatazka politikoak betierikoak izango dira, herritarren protestak areagotu egingo dira, eta politikaren eta herritarren arteko tartea handitu egingo da. Eta uste dut gaur egun munduan badirela aitzindari politiko eta ekonomiko asko, ez dakitenek zer nahi duten beren herritarrek, eta herritar askok ere ez dakite zer nahi duten beren aitzindari edo egintariek, eta horrek kaosa dakar eta urruntasun bat. Eta non gauzatzen da, non gorpuzten da, hori demokrazia batek izan deten kolperik handienean, parte hartze eskasian. Ari adibidez Europar proiektuan askotan esan genuen, ze garrantzitsua zen, baina 130ko parte hartzea dago. Beraz, 10 biztanletatik 7 parte hartzen ez dutenean, zer esan dezakegu. So I'm going to come to Amala next. Bai, orain hitza emango diogu, Amalurri. Que la gente jendeak ez du parte hartzen, baina gero jendeak eskatzen du parte hartzea. Baina parte hartze zuzena eskatzen du, eta nik uste dut parte hartzeko modua dela askotan konbentzitzen ez duena. Eta falta da haustura argi badago, konfiantza falta bada, dago ez da ikusten zer abelgarritasun duen parte hartze politikoak gutxienez, eta gainera uste dut hori dela bultzatu behar dena. Hau da, konfiantza berreskuratu behar da, erabilgarritasun ikusi behar da, lehendakarik esan duen bertzela, entzutea eta horbiltasuna ere bai. Eta lehen aipatu dudana, ez da kasualitatea, munduari begiratzen diogunean eta zer ari den gertatzen munduan eta prozesu burujabetan zer ari den gertatzen autodeterminazioa planteatzea erreferendum gisa. Erreferendum bat planteatzea ez da inongo kasualitatea. Eta horregatik lehen ere azpimarratu nahi izan dut ideia hori. Hau da, ez dela bakarrik komunitate politikoaren aitortza, baizik eta baita ere, guk herritarrei ematea erabakitzeko eskubidea eta zuzenean parte hartzekoa, ze azken batean ikusten ari gara bizi garela aldaketa garai batean, eta aldaketa pasa egiten da, demokraziak bizi irauteko konfiantzak gehiago emango beharko die herritarrei, eman beharko die parte hartze tresnak, zuzenak ere bai. Badakit gaur egun jende askok politikan lan egiten duela hemen gaur egun, eta hori ez da behar bada arrakasta handia duen zerbait. Edo asko entzun nahi den zerbait elite politiko batzuetatik, baina hau errealitate bada eta hau asumitu beharra dago eta asumitu behar da. Jendeak parte hartu nahi du eta zuzenean parte hartu nahi du. Bestela azkenean, lehendakari jaunak esan duen bezala, demokrazia batzuk izango ditugu non 130 bakarrik parte hartuko duen, eta hori ez da zilegia izango emaitza ez behintzat. Eta nik uste dut hor gogo eta garrantzitsu bat dugula egiteko eta entzuteko. Ederki eskerrik asko, Kim Torra, mesedez. Bai, orain gogoeta batzuk erantziko ditut. Kidek esan dutena areagotu handituko dut. Lehen ere esan du lehendakari jaunak errelatoaren aldeko borroka gogorra da une honetan. Behintzat nik izan dudan esperientziagatik eta ondorioz borroka bada berez. Hau da, alderdi politikoek aztu egiten dute hor herritar batzuk daudela, beraz diskurtso politiko bat dago hor paraleloan doana errealitatearekin. Ze interesatzen dena da diskurtso politikoarekin menderatu inberrezula zure kontrakoa, eta errelatoaren lortzeko borroka beti gobernu barruan gertatzen dira. Errelatoa hori bere ganatu nahi dute beti,
gobernuek eta batzuetan gobernu horiek bazkideak direnak oposizioa dira aldi berean. Eta nik uste dut horre guztiak harritu egiten duela jendea eta herritarrak aldendu egiten direla ikusten baitute hori guztia nolabait antzerki politiko huts bat dela eta ematen du oso urrun dagoela beren interesetatik. Nik uste dut erantzukizun handia dagoela horrako, autoexigentzia handia dagoela, politikarien aldetik eta alderdi politikoen aldetik esateko, eta are gehiago post-Covid honetan, hau da berrartu egin behar da, herritarren bizitza berriro jarri behar da erabaki politiko guztien erdialdean, asko entzun dietere nire lankide askori. Esaldi hau, baina ausartzen naiz berriz ere esaten, ze uste dut horrela dela. Adibidez, lehendabizi herrialdeko presidente izatetik, oso momentu larriak bizi izan nituen, pandemia alertu zenean, eta ezin nituen, ikartu nahi nituen erabakien nire herriarentzat, ez bain nituen nire tresnak eskura, ez bain nituen baliabideak, 155 izkutu bat ere aplikatu ziguten, eta beraz konturatu nintzen larri aldiz behar genuela estatu bat izan, premiazkoa zela estatu bat izatea. Ni hilabete larri horietan bizi izan nintzen, erabat sinetsita, Covid ondoko aroa, aukera bat zela, itxaropen aukera bat zela gauzak desberdin egiteko. Atzoko mundua, lehengoko mundua, Covid-a zegoenean, mundu hori ezin dugu erreplikatu, hau da, ematen du beti eraiki egin bar dela, katastrofe humanitario hori sortu zuen oinarri horien gainean. Hau da, kolapso logistiko handia gertatu zen eta pandemiaren ondoren une bat gertatu zen zeinean gizarteak gelditu egin bertzuen posible balin bazen eta gogo eta egin ze puntutaraino garrantzitsua den gure bizitzeko modua aldatzea eta gure erabaki hartzeko moduak ere aldatzea. Eta nik uste dut gai baldin gara benetan ariketa hori egiten, beharrainako sakontasunez uste dut herritarrak kateatu egiten zaiola horri ze jendea desiatzen ari da, parte hartzeko exigitzen ari da, giza erte eskubide horiek mehatxatuta daudenak erabiltzeko. Eta ez dute haiek murriztea nahi. Eta oso garai konplikatua datozela uste dut, eta nik uste dut funtsezkoa dela berriz ere dena planteatzekoa. Hau da, Covid ondoko etorkizun horri buruz hausnartu behar dugu, ze herritarroiek azken batean eta bat natora malurrekin, nik uste dut borondate bat badagoela presente egoteko, entzunak izateko, baina ez dugu errelato borroka batean galtzerik nahi alderdiak. Eskerrik asko. Bueno, orain jarraituko du aurrera galdera batekin, Kim Torrari ere galdetuko diogu. Zegia da denak ados gaudela, transizio une batean gaudela, Covid larrialdiaren ondoren, pandemiaren ondoren, eta une jakin batean gaude, non herritarrek nahi dute zerbitzu publikoak ondo funtziona dezaten. Eskolak, erietxeak, erretiroak ere bai. Beraz, galdetu nahi nieke parte hartzaileei, galdetu nahi nieke erakunde publikoek dituzten eskumenak, badira hainbat geruza, hainbat maila eskumen arloan botereari dagokionez. Eta gero ere planteatuko diogu galdera bat Ibarretxe lehendakariari, baina Kim Torra jauna, komentatuko diguzu, mesedez, ze garrantzia duen tokiko demokrazia horrek herritarrengan naino iristeko zerbitzuen bitartez, eta herritarrak benetan egon daitezen erabaki hartzeekin lotuta. Nik adibidez garrantzia
handia ematen diot, maiuskuloa ematen diet udaletxeei eta alkate ze hori da lehen maila. Hau da, lehen maila politikoa herritarrentzat eta niretzat, bentsat hori da nire esperientzia, horrela da. COVID-a gainditu gintuenean guztiok, Kataluniako alkate jaun Andrek ez zuten ezertan huts egin, herritarren ondoan egon ziren. Eta bizitza bilatzen, gobernuak egin genuen bezala, baina uste dut eredugarria izan zela, herritarrekin izan zuten konpromisua. Nik uste dut gure herrian eta zurean gertatzen ez den bezala, gure hauteskunde sistema lakra bada, zama bada guretzat, zama bada interakzio handiagoa lortzeko herritarren artean arlo politikoan hemen zerrendak itxiak dira. Zeinetan eta pertsonaia baten esaldian, baina uste dut esaldi hona zela, mugitzen dena ez da argazkian ateratzen. Beraz, baditu alderdi batzuk, botere egitura oso zurrunekin eta botu emaileak zerrenda bati botu ematen dio eta nik uste dut horrek ez diola mesederik egiten parte hartze horri. Baina galdera joan zerbitzu matei guk eskumen esklusibak ditugu osasunean eta hezkuntzan adibidez, baina ez ditugu baliabideak eskumen esklusibo horiek benetan erabilditzagun nahi dugun moduan. Kataluniak 17.000 milioiko espolio fiskala sufritzen du urtero. Eta suerte pixka batekin, Europar funts horiek aterako dira zergadunetatik. Eta gero ez dira, itzultzen ateratzen dira, 17.000 milioikin, begibistan dago batek imaginatu dezake zenbat gauza egin genizaken une honetan egiten ez ditugunak. Huelgas que os podáis imaginar. Eta lehendakari nintzela grebak eduki nituen era guztietakoak, irakasleak, osasungintzako langileak, suhiltzaileak, eta nik ezin nien esan arrazoia ez zutenik, bazutelako. Baditugu suhiltzaileen parkeak 10 urtetan berritu ez direnak, irakasleen soldatak ez dira duinak, medikuekin eta erizainekin badakigu saturazio maila handiak ditugula, ez dela normala. Eta iruditzen zaigu gainera katalanek ez dutela hori merezi, ez dute horrelako zerbitzu publiko bat merezi, ez da horrelako lan bat edukitzea ere. Eta guk proposatzen genuena zen, hau ez da bandera kontua, hau ez da muga kontua, ez dago horrekin lotuta, ez da. Bosta xola niri, zer dioten besteek, ez da. Niri interesatzen zaidana da, hemengoek zerbitzu hobeak izatea, nire kargura daudenek, eta seme-alabek aukera izatea, diru laguntza jasotzeko, adinekoak egoitza onak izateko, eta alik eta onenak eta baldintza honenetan edukitzeko zerbitzu horiek. Eta iruditzen zait hor eskakizun maila handia dagoela, eta hori ona da, ez da? Iruditzen zait ona dela edukitzea herritar batzuk konprometituta daudenak eta esaten diotenak gobernuari aizu ezin dut zerbitzu hauekin jarraitu, ez da? Adibidez, trenbideetan, aldirikoetan dugun zerbitzua benetan ia koloniakoak dira, penagarriak. Eta hau guztia ikusita ere gizartean gertatzen diren eta ari diren sakoneko aldaketak, herritarrak benetan zorrotzak izango direla. Eta politikariek gure lan egin barko dugu hor. Nire ustez, azken urte hauetan paradigma bat gertatu da. 80ko hamarkadan, maxima batek zion globalak lokala edo tokikoa, baliokabetu egiten zutena ez. Eta gaur egun,
esaten dena da tokikoak mugitzen duela mundua, ezta? Beraz, garapen jasangarri eta garapeneko agentziek sustrai kulturalak behar dituzte garatzeko. Zoriontasunaren eta ongizatearen ereduak elementu kulturalen araberakoak direlako. Eta ziurrenik zoriontasunaren bizikalitatearen irizpideak desberdinak izango dira zuretzat eta niretzat. Eta horretarako giza garapen jasangarriaren irizpide batzuk ditugu. Baina zein da arazoa? Orain arte, erabakiak hartzeko oinarrizko agenda izan dela, eraginkorra da egiten dut, ez da ez dut egiten. Eta zertaz hartu gara. Ulertu dugu, ez dizkigula zerbitzu eraginkorrak ematen gizarteari horrelako planteamendu batekin. Agenda ekonomikoa kontuan izan behar da, baina ez soilik agenda hori, agenda soziala, kulturala ere eduki behar dugu, ingurumenari dagokiona ere bai, eta horrek zer egiten du herritarrak eztabaidan sartu, erabaki estrategikoetan ez dugu nahikoa aditu handiekin, ez gobernuetan, ez enpresa handietan. Hartu behar diren neurriak eztabaidatuko dituzten pertsonak behar ditugu. 3 aldeko agendak eta integrazioak erabakiak zailduko dituela ulertuta. Zergatik negoziatu egin behar direlako herritarrekin ere. 3 alderdi, beraz, administrazio publikoak, kaltetuak edo kasu honetan herritarrak eta enpresa edo gobernua, ezta? Eta horregia da, erabakiak hartzea zailago izango dela, baina gero gauzatzea azkarrago gertatzen da. Eta iruditzen zait, orain munduan dugun arazo handienetako bat dela, hartzen diren erabakien 80%, adituek hartzen dituztena, mai gainean geratzen direla ezkutuan. Gero ez dutelako, ez direlako uste genuena bezain zoragarriak. Diagnostikoak bikainak ditugu, baina gero arazoa da, 3 alderdi horiek txertatu ezean ez ditugula izango erabaki berentan onak direnak. Helburua delako, bai, erabakiak hartza, baina baita ere aurrera eramatea. Nire ustez, argi ikus daiteke pandemiarekin, zer garrantzitsua den tokikoa, toki maila. Ikusi dugu zer garrantzitsua den espazio publikoa, zer garrantzitsua den publikoa den guztia eta tokikoa dena erronka globalari aurre egiteko. Eta ni ez naiz aditua udalgintzan, baina berriro nirera nator iruditzen zait, badagoela tresna bat tokikoa indartzeko, publikoa indartzeko, eta hori bada zuzeneko demokrazia hori. Demokrazia herritarrei gehiago gerturatzea, irisgarriago izatea herritarrentzat, eta erabakitzeko eskubide hori izatea. Lurraldean bertan erabakitzeko, ezta? Ahalik eta etxetik gertuen hartzeko erabakiak. Eta erronka hori dugu esku artean, demokrazia askoz sakonago bat sortzea, gobernantza eredu sustraituago bat, demokratikoagoa. Ez dut ekarpen handirik egiteko, baina uste dut ezin dugula ere alde batera utzi gobernuek hartzen dituzten erabakietan, era guztietakoetan, maila guztietakoetan, multinazionalek duten eragina. Hemen badago faktore bat, niretzat gero eta kezkagarriagoa dena. Eta da orain, argiarekin eta argiaren salneurriekin ikusten ari garena. Batean izugarri garestitu da, eta ulertzen zaila da, baina ez ordaintzen, ez da? Kobratu egiten dizut eta kito. Eta hemen, ados egongo gara, gehiagikeria bat dela esateko orduan, eta ikusi beharko dela, Sánchez presidentea nola konpontzen duen, nik uste konturatuko garela, benetan demokrazia arriskuan jartzen dutenak, direla multinazional handi horiek. Eragin handia dutelako gainera ere
hartzen diren erabakietan. Noski kontuan izan dezagun ere agintariek askotan kurrikuluma prestatzen dutela. Ministro izatari uzten diotenean joango diren lekura, ezta? Beraz, argiarekin gertatzen den bezala, beste hainbat erabakirekin ere gauza bera gertatzen da. Askotan ez ditugu ulertzen politikarien erabakiak eta hartzen dituzte erabakiak gure egunerokotasunean oztopoak sortzen dituztena, ezta? Eta badaude 50 multinazional nagusi munduan eragin handia dutenak gure egunerokotasunean. Eta enpresari batek esaten dizue, baina uste dut hori dela beste erronka handi bat. Nola demokratizatu multinazionalen eragina administrazioetan eta hartzen diren erabakietan. Eta horrotziko dut, nire ez naizelako gaian aditua. Eskerrik asko, antolatzailei hitza eman diet, 8:00 amaituko genuela, bestela gau guztia eman genezak hemen. Baina azkeneko galdera bat dut, amaitzeko, eta eskatuko diet hizlari guztiei erantzun labur bat. Aurrenan politikariei galdetuko diet. Ibarretxe lehendakari oia, zuk eskarmentu handia duzu politikagintzan, eta oso interesgarria iruditu zait, esan duzula beharrezkoa dela herritarrak garatuta, informatuta egotea, eta demokraziak funtzionatzeko behar dugula herritarrek parte hartzea prozesuan. Eta berdin dio zer metodo erabiltzen den, ezta? Politika, edo bestelako bideak, aktivismoa, edo mundu akademikotik egin daitezken ekarpenak. Baina beharrezkoa da herritarrek parte hartzea. Eta dei batekin nahi badiegu herritar guztiei, eta konbentzitu nahi baditugu gehiago inplikatzeko, zer egin dezakegu, nola egin dezakegu, zer mezu helarazi behar diegu. Nire ustez eskubidea bermatu behar dira, banakoak eta kolektiboak. Hor ilusioa sortzen direlako. Nik ikusi nuen ilusioa proiektuak genituenean, azteko proposamenak egiten genituenean. Hemen ikusi nuen, eta Katalunian ere, proiektuaren ilusioa mantendu zen bitartean, parte hartzea mantendu zen. Herritarrek parte hartu zuten. Eta funtseskoa iruditzen zait orain 2 mailetan erabaki dena, batean lehiakortasuna hitz egin dugu, eta parametro ekonomikoei buruz, eta mai nagusian aipatzen etzena beste mailan jorratzen genuen, berme sozialen mailan, ezta? Eta horritz egiten zen, zerbitzu sozialei buruz, eta barri buruz. Eta mai bakar batean, ez 2 maitan, jarriko bagenitu lehiakortasunari eragiten dioten faktoreak, eta aldi berean elkartasuna edo social balance edo wolf state hori mai berean jarriko bagenitu, gizarte honetan hori garatzeko gai garelako, orduan bai, hitz egin ahal izango nuke lehiakortasunaz, elkartasunaz ere hitz egin da, eta uste dut maila berean hartu ahal izango genituzkela erabakia. Kim Torra? Estaba pensando yo en un personaje que admiro muchísimo, Pompeu Fabra etortzen zitzaidan burura, katalan modernoa zen bera, eta ari esker salbatu genuen hizkuntza, Fabra baino lehen, katalana altzen moduan, idazten zelako berak estandar batzuk, ezarri zituen, baina tira. Garrantzitsuena da herritarren konpromiso zibiko hori, Fabra horren adibide izan zen, eredugarria izan zen, hainbat urtetan zehar, bere jardun politikoa ere egin zuen, azkenean erbestera joan behar izan zen ere, erbesteratua, beraz, baina azkeneko egunera arte konprometitua. Eta berak katalanek asko esaten dugun zerbait esan zuen. Ezin da inoiz alde batera utzi, ez itxaropena, ez lana. Eta uste dut ideia horietan oinarritu eraiki behar dugula etorkizuna. Eta berriro diot, agian COVID-ak ere inpaktu handia sortu idalako
hondamendi handia izan delako, baina aldi berean COVID-ak gauza positibo bat ematen digu, eta da, iristen garela, etorkizun batera, eta etorkizun hori bestemu batera eraiki dezakegula, ez da? Gauzak guai egiten baditugu, zergatik egin akats berberak, ez da? Beraz, hor badut itxaropen bat, eta itxaropena da, herritarrek esku hartze handiagoa izango dutela gizakiek aurrean duten erabaki hauetan eta eraikuntza hauetan parte hartzeko. Eta Katalunian eztabaidatu dugu eta esan dugu gauzak beste modu batera egitean nahi badugu, beste modu batera bizi beharko gara, ezta? Eztabaida hori izan da mobilizazioak piztu dituen planteamendu bat. Oso ongi egonda eztabaida horrek mobilizazioak eragin ditu, gauza jarri ditu mahai gainean, eztabaidak piztu dira. Eta irtenbidea, Madrildik etorri da eta tira, hor beste gauzak sartzen dira, ezta? Eta egokitasuna ala ez, hor dago. Baina iruditzen zait honen ondorioz ere, zorroztasun maila gora egin duela herritarren aldetik, eta itxaropena dut herritarrengan uste dudalako benetan konprometituta daudela, eta uste dut baietz hortik etorriko dela eraldaketa. Zuk? Egingo eta azkeneko hitzartzea. Zemezu bidali zaila hitzak aukeratzea, baina gure eskun azkenaldi honetan, goratzen naiz 2016-2017 hortan esaten genuela erabakitzeko olatu berri bat dator, eta olatu bat etorri izan, Eskozian eskutikan, Katalunian eskutikan, gu garai hartan elkartasun keinuen bidez aktibatu ginen Euskal Herrian, eta orain ikusten ari gea olatu berri bat datorrela, ez? Eta aste honetan hitzartze hau prestatzeko gure eskuko kide desberdinekin, hemen aurrean dituan desberdinekin hitz egin da, Zelain Nikolasek esaten zian, hau esan beharrezu. Orain kontan ez dugu turista subiranistak izan nahi. Bai, Kataluniara junginan goratzen nahi zenbait euskaldun elkartopatzen genuen Katalunian 2017an erreferenduma egin zanean, eta oraingoan olatu berri hontan ez dugu turista subiranistak izan nahi. Guk ere, gure erabakitzeko ariketak egin nahi ditugu, eta guk horretarako aukerak ikusten ditugu. Eta ikusi dugu bideak zailtasunak ekartzen dituela, baina aukera potente bat ikusten dugu ere, herrien arteko elkartasunetikan baino elkarlanean aritzeko aukera bat ere ikusten dugu olatu berri hontan, eta gure herrien eragina eta aldarrikapenak biderkatzeko eta indartzeko ere aukera bat ikusten dugu olatu berri hontan, ez? Gure eskun askok ezagutuko duzue, baina gu hasi gera ja eragile omniunekin, omniun da horietako bat, eragile katalan desberdinekin hasi gera ja olatu berri hontan elkarlanean, urrengo muga garrantzitsua daukagu 2022an, Pirinioetako 200 gailur argiztatuko ditugu, euskaldunak eta katalanak, eta helburua horixe bera da, ez? Aukerak ikusten ditugu eta zailtasunak ere, bai Europa mailan agenda markatzeko, baita Espainia mailan agenda bat markatzeko, baina argi daukagu aukera horiek balioan jarriko ditugula bakarrik edo soilik elkarrekin baldin bagoaz, edo gutxienez elkarrekin baldin bagoaz gure indarrak biderkatuko ditugula, ez? Orduan, nire azkeneko hitzak horiek izango direla, eta gonbidatu hemen zaudeten Euskal Herritar guztiak ekimen garrantzitsu hontan antolatuko dian deialdiak, batzarrak eta bar, bertan adi egotea eta bertan parte hartzera, eta besterik gabe mila esker oso baliagarria eta berazgarria izan da niretzako pertsonalki hemen egotea, eta gure eskurentzako ere irakaspen pila bat ateratzen ditugu gaurko saiotikan. Thank you so much. And now, on that final question, I think it's appropriate, I'd be intrigued to hear you. Ongi, eta Jordi, azkeneko galdera horrekin amaitzeko, azkeneko hitzak.
Bai, oso pozik nago, hemen egoteko aukera izan dudalako, badakita azkena naizela, eta amaitu behar dudala. Torra presidenteak Pompeu Fabra ipatu du, badakinik izugarri miresten dudala, señor del dado de la lengua catalana esaten diogu, berak antolatu zuelako, atondu zuelako katalana. Niri asko gustatzen zaite, hizkuntzak asko gustatzen zaizkit, eta ezina ekinez egina dioen atxotitza duzu, ezta? Amalurrek euskeraz esan du eta esaten dio berak Jordi baina hobeto esan duela. Eta honek esan nahi duena da ezinezkoa dena eginez egiten dela, ezta? Eta miresmen handia diot ere lehendakaria dioen bezala Victor Flandreari, berak esaten zuen zein etxigarria den, espetxean egonda zen etxigarria den, zentzu gabe sufritzea, zentzua duenean etxipena murriztu egiten delako, eta hori egia da. Eta hori ikusten dugu herritarra askorengan arazoa dituztelako etxean, edo beste testuinguruetan zentzua baldin badu, sufrimenduak etxipena desagertu egiten da. Mina berdina izan daiteke, baina ezin dugu itxaropena galdu, ezta? Ez da egorarik okerrenean ere, eta ezin dugu gure eskakizun maila jeitsi. Horri uko egin diogu gure politikariekin, gure gobernuko aginteriekin. Ez da posible gaur egun gertatzen ari dena onartzea, botere judizialen gailur hori. Ikusten ari gara nola jokatzen ari den, ikusten ari gara nola epaileen boterea, segurazki asko oso ederrak izango direla, baina gailurren hartzen ari diren erabakiak izera politikokoak dira, eta ez dagokie hori eragile politikoaren egiten ari dira. Eta guk herritar gisa zorroztasunez jokatu behar dugu. Ezin dugu onartu batzuek oinarrezko beharrak estalita dituztelako, Paisos Katalantzen 25% bizidak gizarte bazterkeria jasateko arriskuan, eta ezin dugu onartu oinarrizko behar horiek estalita izateagatik gure zorroztasun maila eta eskakizun maila murriztea. Beraz, uste dut gure burua behartu behar dugula zorrotz jokatzeko eta zorroztasun hori eskatzeko. Eta jarri dezagun lanean, eta eskerrik asko zure pazientziagatik, zuei guzti ere, eskerrik asko, plazerra izan da, Omnium Kulturaletik hemen parte hartu alizatea, eta eskerrik asko ere, Aieteko adierazpena posible egin zuten guztiei, demokrata guztiei, eta Paisos Katalantzeko kide guztiei ere, gogorarazten diguzuelako, galtzen den borroka bakarra dela, borrokatzen ez den hori. Can I express my thanks to all the panelists today? Nire eskerrona, agertu nahi diet izlari guztiei, eskerrik asko antolatzaileei, ere uste dut bi egun oso emankor izan ditugula Donostian, eskerrik asko antolatzaile eta baita ere interpretei lan zoragarria egiten ari direlako, buru belarri lanean aritu direlako eta elkarru lertzeko aukera eman digutelako eztabaida hain interesgarri hauetan. Eta amaita horretik ere, eskerrak ikuslei hemen egoteagatik, hitz egiten ari garelako, herritarren partaidetzaz, eta esaten da historia han egon zirenek egiten dutela, eskerrik asko hor egoteagatik eta etortzagatik. Lehendakari, president, Amaiur, Jordi, mila esker, hemen izateagaitik, Aietek 10 urte, irakaskuntzak eta erronkak. Mila esker emandako ikasgaien gaitik, erronkei ez dakit erantzunik eman diezuen, baina argizpiak bai eman dizkiguzuela, eta beraz mila esker,
Honekin amaitutzat ematen da gaurko jardunaldi honetako mailinguru honekin amaitutzat emango dugu gaurko eguna, eta bihar Baionan jarraituko dugu, beraz, bihar arte, bihar Baionan egingo dugu topo. Okay. Okay, muy bien.